Ai, ama, ze ez da entzuten ez da? Eskerrak ez da entzuten. Zeratik entzungo bazan, anestesia eman beharko zenuten, hau soportatzeko bai, anestesia totala. Por cierto, baldakizue gaur zein etorrikoan nirekin kozinatzea. Eman dizkizuete pista pare bat, gitarra, anestesia, lotzen jun, banijua. Kaixo lagunak, Eguerdion eta Mikel Casaliz. Jauna, placer bat hemen izatea. Ondo. Bueno, azkenian anestesiakin basatozte biran berriro, ez da? Badiru, baietz. Itxoin berko ja data iritsi arte, baina printzipioz bai. Zenbat urte gitarra goten? Ni zauztarra nau eta jaio naukenetik anestesia hor da, odantzan, ez da? Zenbat urte? Bai, anestesiakin 36 urte aurten. 36, ni 28, ez kat? Bestela nik 39 jotzen taldetan. Ni jaio baino lehenua hoia gitarra gotzen zeon. Eta, bueno, zukaldian zemuz moldatzezea? Bueno, ondo. Alper xamarra nauk, baina ite izkiat. Errezeta errexak iteituko, elikatzeko nahikoa, ez da? Bai. Bueno, gaur elikatuko baituk, gaur ingo deuna da, eskalopin batzuk, perretxikoz da urdai azpikoz beteta, eta gero saltxa bat eta piper batzuk lagungarri. Eta aldi berian, ire ibilbidea esautu, eta bain anestesia nola badatorren berriro, ikusiko du noiz, eta nola hasiko dia. Bueno, lagunak eta Mikel, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gean. Hemen dazkau xerrak, eta inbiar ditugu bete. Eta esan duen bezala, bai perretxiko eta urdai azpikoz beteta. Baina lehen da bizi ingo deuna da, pixkat ontzen jarriko deu xerra. Ingo deuna da, pare bat batzui ondo zanpatu, majau txiki batin, eta horri gatzare bai botako jau, eta xerra danak pixkat ontzen jarriko ditugu batzui, eta gatzan ikutuakin da olio pixkatekin. Behin, oiek onduta daudenian, zein godeu, perretxiko prestatu, sartaian, ingo dituguna da hauek ondo erregozi, gero urdai azpikoa txiki inda bota, eta gero hori ingo deu, xerran barruan sartu, xerra bat azpin, osagaiak barruan, beste xerra, eta gero ingo deu, irina, arrautza, hogixetuti pasa, eta prejitu. Eta izango gaurko plateran oinarria. Baina lagungarri izan deun bezala, bi gauza ingo ditugu. Gero hemen dakau, kabrale saltza iteko osagaiak. Hemen dakau nola ez kabraleza, hemen dakau esnegaina, ardo zurila eta salda. Igo deuna esnegaina, kabralesakin, sartaian zutan jarri, berta ardotxuri pixka bota, dena ondo grum moduanak eta dana jutia ondo nahaztuko deu, eta gero salda botako jau, eta murrizten utziko deu, eta izangoa saltza lagungarri bezala. Baina esan deun bezala, piper batzuk ere bai ingo ditugu. Piperra hoi ingo jauna da, aurrena olioa jarriko deu, olio virgina, batzu jakin pixka goxatu, bertara piperra botako ditugu garbi inda, eta gero gatza eta azukre pixka botako deu karamelizatzeko, goxatuko ditugu, eta gero, hori izangoa, eskalopinak, kabrales saltzakin eta piper batzuk. Goxo eta erraz, ez da? Nik egunero itetena etxian. Egunero? Banaka, no? Igual hau xerra hau bai, perretxiko que bai, eta xerra mate jangoek, ez da? Bueno, ingo deuna da lanian hasi. Nik hemen ingo ditutena da, batzu jale batzuk, zuritu, bai, piperroien martxan jartzeko, eta ontzen jartzeko xerrak. Eta zu lagunduko jasuna da, behitu. Hemen daude, nahiko garbi, txukun, baino latatik atea berri daude. Horru ningo zuna da, pixkat, errepuntxu hauek endu, eta gero barruan behituko ekola, eta beti eukitzen duen, pepiten bat, beti eukitzen duen. Txukun jarriko jau, eta pepita danak ateako izki jau, eta txukun da honian, ja sartaian jarriko jau goxatzen, bale? Bat ere utzi gabe, barruan. Baten bat uste ez dio dute, bale? Bueno, a ber, kontatu iguk, birau hartuko zue bigarren gaztaro bat bezala, ez da? Bueno, pixkat berezila, bai, saiakera asko inondoren badirudi azkenian lortuko degula egitea, 2008an hasi ginean Phoenix Tour izeneko bira hori egiten saiatzen, eta gaixotasunak dira, la pandemia dala, eta beste, azkenian ateratu berri izan dugu, garrantzitsuna, errekuperatu baiz guztiz, ez da? Bai, nahiko ondo nabil, eta, baina gila esan, arazo asko izan ditugu, 2019-tik ona, nire osasunaz aparte, hori pandemiak eta danak dakizuen bezala, gauza asko elkartu dia hor, eta
Baina, bueno, bain dana martxan daola dirudi eta berriz ego Eta gotzu. berri ia izi artista, eta irakakik emena, ona. Bueno, noiz hasiko da eta nun hasiko da bira? Bueno, hasieran izango da apirilan, potze deu lehenengoa ustet apirilak 6 dala, Atabalen, Biarritzen. Vale. Eta hortik aurrea, ongo gea apirila, maiatza eta ekaina bitartian, Donosti, Biarritz, Gasteiz, Bilbo, Azpeiti... Euskal Herri mailan ingo zue bira, entzuten nahi izan bezala, o kanpoare bai inbiar dezu zerbait? Bai, Euskal Herrian izango. Euskal Herrian izango ez. Vale, ona. Eta ze ikusiko du? Nobedadeaz ikusiko du anestesia talde bira berri hontan, edo lehenoko nortasunak inozatozte? A ver, nortasuna seguro bai ez, baina ez dakit, igual zehose berrilla topatuko dugu? Zehose berrilla zarra igual posible da, berreskuratzia zehose zarra dakauna horre, aspaldi jo ez ditugun zerbait, kanturen bat edo. Ona. Baina berrilla, bueno, bestela gauza berrikuntzarik ez. Jendeak ere ez du, espero gauza berrik. Jendia nahi hona hardcore kainero entzun da guztua pasa, ez da? Gure betiko kantak eta gure betiko energia hori ikustia, eta nik uste horrekin hori itiakin ja nahiko izango. Bai, nahiko eta getxeki, orzu dakazu ezu esazoia. Ona. Bueno, eta ez dakit, taldian, zeintzu zatozte? Berdinak zatozte? O nobedadiak ebai eukiko ditugu? Bai, hor nobedade bat ere bak, hau, ze beloki nire taldekidea hasieratik, esaten den nire, porque bilok egon bakarrik hasieratik, elkarrekin. Eta utzintzun taldia, bain dela urte bete esan zigun, eta bueno, hortxe biligea, ez genekila oso ondo zein, jarraitu edo ez. Eta, bueno, azkenean, zaraustar batekin bultatuko gea. Zaraustarra, albitxu, betidanik ezaguna. Albitxu, vale. Eta, bueno, gure... Hola hori guan albitxu talarran da... Bai, hori folklore talde mitikoa. Hori beha. Ona. Eta, bueno, ondo, azkenean etxian bertan topatu dugu eta primeran. Bertan de bai, Josema, jotzezula, nere anaian koñagua. Eta Josema nere parientia dare, bai. Parientia. Azkenean dana. Dana batea, bai, tu, esateko, tatara abuelua igual berdina, izango zan dana, Ondo. Bueno, eta abesti hori guztiak, hasieran zian bezala etorriko dira, oikutu bereziak bai sartezu, ez abesti horiei, bueno, azkenean kontzertu bakoitzei bere ikutu emate jozu ere bai, ez da? Bai, eta azkenean hainbeste urtetan ere kantuak duten dira beste forma bat hartzen. Guain entzuten ditugunak diskokoak askotan esaten, nola hostia utzi genuen hori horrela estudioan, ez? Osea, gure hasierako diskoak grabatzen genituen, 5 egunetan izaten genuen dana grabatuta, nastuta, masterizauta eta dana. Eta dana, osea... Naizta 10 egun izan igual estudioan kontratatuta, 5 egunetan ja bukatuta. Indi jau, venga, aurrea, Bizegat ez dakit, inkonstientiak o gaztiako zer ginen, baina iten genuen dana tita. Eta guain konturatzea guain asko exigentio gehala, ez genukela horrela utziko igual. Baina, bueno, genukan beste zerbait, freskotasun bat edo... Bai, beste erabatea egitezian gauzak eta ondo atartzezian, bai, eta ez genukan olako, ez dakit, teknologia eretzean nahin garatuta, hemengo diskoak eretzian nahin beste lantzen soinu aldetik gaur egun bezala, zan askoz, bueno, ez dakit nola esan, etxeko jagoa. Eta adibidez, Mikel, hor gaur egun bai sartzituken autotuniak eta bestiak eta historio hoiedanak, zuek zeate klasikoak. Eta ben ez horiek, ez da ere bateriak editatzeko, bain dauden bezala dana erritmoan jartzeko tresnak eta horiek ez genitun guk erabiltzen. Guk grabatzen genuen zinta analogikoan, holako bobina honditan hasierako diskuak. Baina dana digitala da, bueno, batzuk nahi izaten dute guain zinta erabili gaur egun, emateko orduko soinuaren xarma hori eta bar, baina guk erabiltzen genuen hori zalako zehona. Zitxona eta etzion bestik eta horrekin bertan hau. Bai, eta editatzeko gauzak iten genuen goraizekin eta zeluakin. Zinta moztu, kaki ibiltzezan gurekin olakoak iten. Hau, fallo bate ondan no seke ingo degola, moztu zintakin, gero zeluakin pegatu, eta... Eta venga, aurrea. Bai, hori mitiko, niko batzen hau zinta bika hartu, eta bikakin nola atzea eman, da venga, berrio sartu barroa, kasetakin, Gauza hori ja historian gehatituk, Bai, gero adibidez guk maketa grabatzen hasi ginean, grabatzen genituen kasetean, baina kaseta 4 pistako grabadorakin. Zeduen lagoko aparatutxo batzuk, kaset hori guk erabiltzen genuen kaset berdina entzuteko musika,
aparatu hortan sartu eta 4 pistako grabazioak egin, alegia 4 pista zan, batian bateria, bestian bajoa, bestian gitarra eta bestia hotza. Eta kasete batian horlak grabatu genitun gure lehenengo... Eta gero eman play, eta dana batea eman play, eta gero grabatu hori da, eta hor dazkazu gero volumenak... Zenbat aldatu egin hori dana, ez da? Teknologikoki eta dana, ez da? Oso azkar, oso azkar. Gu bizi izan gehan garai hauetan izan da revoluzio bat oso potentia gila esan. Eta adibidez, evoluzio hortan, pentsatzen dut, zuek bai sartu zatela, eta guain era berrira ititu zuela gauzak, ez da? Bai, gaina, ni musikoa izateaz aparte, azken 20 urtetan ibili naiz ere soinu teknikari bezala. Bai, basik, estudioa dakakela zautza, nada, benda nion, ez da? Hori da, orduan estudioakat, karo, horri ikasietena, pentsa, guain aplikatzen dut gure diskotan, nik grabatitut ere gure diskoak, azken aldian, eta, karo, orduan, honeako edo txarreako hor soratzen naiz, ni azken ikutu hori eman arte, 1000 buelta ematen eta bar, baino gila da, gero antzematen dala. Osea, gaur egungo gure diskoak, beste ez dakit kalidadia, edo, bueno, beste... Bai, kurrago zeude, gazkenean esatean bezala, askoz gehiago. Eta, bueno, aurtengo bira hontan, ze jende espero dezu? Jende gaztia espero deu? O jende mitikoa betiko jarraitzaileak izan diena, pixka danetikan? Gure kasuan, fenomeno kuriosoa izan da hori, zeia, claro, esan dugun bezala 36 urte. 36 urtetan, belaunaldiak ere inkorporatzen jutea batzuk, beste batzuk erretiratzen, ez? Eta gure musika ere ez da oso erresa entzutekoa, ez da komertziala edo irratitan jartzen da musika horietakoa. Bai, guk hauzko txurferua pixka jarkorra pixka melodikoa gustatzen zitzen. Hoi ba, no efek, ez da Pennywise da, hola, pixka zeagoa. Guria pixkat beti izan da zaratatzuago, baina hala ere, harrigarria izan da nola azken, bueno, hamarkadetan esan dezagun, belaunaldi berriak ere jundia inkorporatzen gure publikora. Eta askotan, bueno, anai zarrai entzundako diskoengatik, o lo que sea, eta ikuste genitun, aurpegi berriak eta jende gaztiak gure kontzertutan. Egon da, pizkatolako, bueno, errelebo bat belaunalditan. Eta, bueno, zahar batzuk erretiratu dira, beste batzuk gainik jarraitze dute etortzen kontzertuta, eta azkenean, bueno, nahiko publiko variopintua. Variopintua, ona. Horrek ere xarma emango, ez da? Betikoak ikustia, gazte ikustia hor, nasketa baziogela, ez da? Bai, noski bai. Bueno, ondo, Mikel. Hemen txe ikustea gau, batzu ja hasiek gau dantzan, hau garbi utzituk, eta utziko jaunek aurrena prejitu ingoizki hau pixkat. Hola, noa etortzituken hola, jendia hola zuzenian jatetu, baino hasi dezaukitzeie gogortasuna, gero bihotzerria etortzek, eta orduan goxatzia beti ondo etortzek. Ingoituguna da, aurrena prejitu, bai alde batetik eta bai bestetik, eta gero gatzan puntua emango jau, eta hor azukre pixka baka, eta ikusiko dugu. Azukre pixka botako jau, eta hau urria da. Hau da, saldabeak ekartzeuna. Eta gero hori botako deu, eta ligatu ingo deu dana, txukuna gelditzeko. Eta bitartean jungo goea, eniauten gana, ikusiko zu ze behi txukuna askan, jailanak, ikusiko zu frekillo eta guzti. Oazen ikustea, eta guantxe gati, probatzeko goguakin gelditu nahu. Bezarka hondi ba, zaindu inguru hori dana olako ondo, eta jarraitu goxatzen. Dago hemen jarraituko dugu kosinatzen. Bueno, hemen txepiperra matxan dazkau, huelta emango jo, eta jarraituko dugu goxatzen. Pixka zua jetxingo jo, lasaio ibiltzeko. Vale? Eta lanakin bihar ditugu. Beitu, perretxiko hau ingoituguna da, Mikel. Hauei, ingo zionadek, erraz. Hemendikan kenduko zio sustrai hauek, eta bakarrik gain fina dia holaxe utziko ditugula. Eta bestalde hauek, jendea labanak imostitu, baina hauek oso aproposa dia hemendik heldu, eta hola, tiratxoak ateatzen juteko. Tiratxoak ateako ditugu, eta hau listo dakaunian, ni batzui beste pare basurituko ditut, eta goxatuko ditugu perretxikoa baratzuritan, eta gero urdai espiko gotako dio, bale? Venga, hau zure kontu, eta ningoten abitu baratzuri hau xerratu, hoiekin jartzeko, lapiko atea, eta beste galderain. Mikelei. Bueno, Mikel, hemen anestesiakin nahi gora bera, baina beste talde askotan ibilitako haiz. Deliriunekin ibiltzezea guantxere bai, ez da? Bai. Iaz... Honea bote indakoak nabazu. Bale. Iaz, deitu ziaten, hortako egia da, neola ni pizkatula mundutik erretirauta edo, momentu hortan. Bai. Osasun kontu gatik eta bar, eta... Incluso planteatzen nahi nintzen igual, bueno, nekila musika munduan jarraituko tenitzen, edo ez, eta bapatean hauen deia jaso nun. Eta, bueno, asko pentsatu berri izan nun, egila da.
momentu hortan egon pixka, zalantza askokin. Bai. Eta azkenean, bueno, erabaki nuen baietz, porque harri ikusten hasi nintzen, ni musikakin nahi nula jarraitu. Eta, bueno, egila da nahiko, bueno, erresa zala niretzako amesa puesta bezala esateana, ez? Ja, taldia martxan zeon, ja, girantolauta, bueno, kontzertu batzuk zituzten hor lotuta eta bar. Eta, bueno, azkenean esan nien baietz, eta hortxe hasi ginen, eta ja urte bete dara magu urte eta piko jotzen, da, bueno, gusto da. I normalen gitarra jotzen dek anestesian, ez da? Hor bajua. Zerrekin gozatzen dek gehiago? Desberdinak, o ze? Bueno, ni berez, hasi nintzen bajua jotzen, Bai? hori, 85an esan duen bezala, Estigia taldean, eta, bueno, gitarrista, neukan lagun bat gitarrista oso nazana, eta, bueno, taldea osatzea egatik azkarrago, ni berez pianoa ikasketak ginenakoan nintzen. Ni berez ikasi eten instrumento bakarra pianoa izan. Pianoa, eta horrek etaneako, balioik ez da hori finak, eta azkenean, teklatu asko zeskak bintzat, ez da? Hoi dominatzen baek. Solfeo eta piano ingenun, orduan, hori ikasten da, ja, oinarri bat nahiko potentia, ez? Bene, lau anai arrebak hori ikasi genuen. Danak musikeruak izan zate? Ez, gero ja musika dedikatu dan bakarra ni, baina ikasketak Danok egin ditugu, porque, bueno, gurasoa oso musika saliak zian, aita batez ere, eta, bueno, sartu gintuzten danak hor solfeo eta piano. Solfeo eta piano, eta gero hain rockeru atea itzanian, zezate zilean aitak. Gustoa, ez da? Binta, musikeru atea zaitek eta... Azkiedan pentsatu zuen urte gutxitan pasaingo zitzaidala, baina gero ja konturatu zen zitzaidala pasako, porque ikusten zuen... Gehiu hasi joala. Nolako grina neukan horretako, eta, bueno, hasi zen nahi laguntzen egia zen. Hortan suerte handia aukide, inoiz ez digate, dola trabari jarri etxian. Eta arrebak adegia, ez dile hortik antira? Ez, horiek beste gauza batzuk eta dedikatu dira, ikasketak bain zituzten, ni bezala, bueno, sarrena pianoakin gehiago, bestiak nere antzea edo, baina ez dira dedikatu. Eta orduan hasi nintzen bajoakin, eta, bueno, osatu genuen taldia kuadrilan, beste lagun hori gitarrista zalako, beste bateriakin hasi izan, eta osatu genuen taldia. Eta gero ja, hori Estigia zen, bigarren taldia inunian zala anestesia, 88an, hor ja pentsatu nun, erosi nun gitarra bat, eta zen, igual probatu ingo, instrumentos aldaten, beste musika pixkat ezberdin bat egiteko, eta bar, eta orduan ibili nahi, nire talde guztitan, edo bat edo bestia jotzen. Bilakin ibili gaiz. Ikasi nun pianoa, baina gero pianoa ez ezi jode beste. Edo zer gauza. Hola gaitu zauztarrak, Hola gaituk. Ona. Bueno, eta hori, bueno, esan dezun bezala, baina beste hainbat ibilbide, bueno, izure ibilbidean beste hainbat taldetan eba ibilizea. Negu gorriak, kuraiak ere bai, ezta? Bai, bikate, matxura, bai. Berez, Estigia eta anestesia eta gero, urrengo taldia Negu gorriak izan zen. Hori ere izan zen nahiko... Hori boom galanta izango zen, ez da? Salto bat, holtza honditan, leku honditan, ez da? Bai, horrek, bueno, zona handia izan zuen talde horrek, eta, bueno, jote genuen bai mundu osoan zehar, eta hemengo kontzertuak ere ikaragarriak izate zian, milaka eta milaka pertsonakoak. Bai, izan zen pixka fenomeno sozial bat, eta dana esan daiteke egia zen. Eta, bueno, oso esperientzia polita eta potentia izan zen niretzako, ze, bueno, asko ikasi nun. Baita ere musika estilo oso anitza jotzen genitulako, ze garai hortan zehon modan mestizaje esate zitzaiona, ez? Eta jotzen genuen berdin salsa, funky, reggae, hardcore... Ikusiko zitzan lekutan ikusi zitzan, ez da? Bai, danetik. Eta munduan zehar ibili ginen bai Kuban, edo Noruegan, edo... Ze esperientzi, ze anekdota, hola, hainbeste vuelta eta... Milaka. Pentsa, behin Mexikon atea berri izan genuen polizia gure atzetik zehola, mozorrotuta kontzertu batetik. A ver, kontatu izako hori hobeto, nola izan nuen hori, a ver, mozorrotuta iesi berri izan zen dute? Piskat histori luzia da, baina egon ginean Mexikon jotzen eta, bueno, egun libre batzuk izan genitun, eta batzuk juntian Chiapasea, zadan garai bat zehola Chiapasen revuelta zapatista, su comandante Marcos eta horiek, eta, bueno, hor, juntian bizita bat eitea taldeko batzuk, eta, bueno, poliziak gertutik jarreten zuen ara jute zan jendia, eta gero, kontzertu bat gero juntian gure bila, atxilotzeko edo datuak eskatzeko, edo olako zeo zertako, eta
antolatzaileek antolatu zuten hor dispositibo bat gu handik atera alizateko. Mozorro eta guzti? Batzuk segurataz mozorrotuta. Serio? Eta nien duten segurataz mozorrotu, ze itxura zen neukan. Itxura hundila seguratana. Izuzen adilla, hola, garriko ziren. Tú haz de borracho. Dando vueltas, pero no hables que te van a notar el acento vasco. Ai, ama. Eta adibidez, bira hori guztitatik zein izan dek leku bat esatekena, jode, hemen goxatu genian, giro bajartzen genian, etekia zeo-zeola txundigarria izan nuen airetzako. Bueno, guain erantzun goia, ikusi hemen nola ebotaten ur pixkat, latako jukua, eta guain, behin prejituta gero, usten dut goxatzen, ikustezu nola astean bere pilpila botatzen, ez da? Ba, usten dut guain zu basuan goxatzen, plata, eta bingo da piperra bigundu asko, eta ate asko zailo gelatina hori gero pilpillo ateatzeko. Eta kontatu, ze izan zan ebiz, holtza ondiena, o esatezuna, o esan zun bezala Kuban, o ez dakit Mexiko, no esatezula, ia, ama, zetin glaudekau. Bai, a ber, danetik egon dira oso anekdota kuriosoak, egon El Salvadorren ere jotzen herri batzutan, ez dutela roka ezagutu ere egiten adibidez, eta dana flipauta. Eta nola lotez izkizuen lan hori, zene lotez izkizuen, nola tan jute zinaten nolako lekuta? Lasai, bai. Lasai, argina no batek ikusten bai gau hemen mota eta... Ondo, lasai, etxio kuidekan. Bueno, hor antolatzen da biltze zan, bueno, esan ozenki Fermin Matxitxa zan gure managerra ere gare hartakoa, baina Ferminek ere beti Fermin Muguruzak kontaktua asko izan ditu, jakortatun garaitik, eta, bueno, kontatu horietaz baliatuz ere, antolatzen dituen tira asko. Eta gero berezia, bueno, niretzako berezienak ere ez dira izan jendetzuenak beti. Askoetan, bai, jute zea etxea, en plan, gau 40.000 pertsonan aurrean jode, izan da la hostia eta tal. Baina beste kontzertu batzuk dira bereziagoak beste osagai batzuk dituztelako. Adibidez, nire intzumizo izateagatik epaiketa izan genunean, nien izan aurkeztu epaitegirate. Antolatu genuen kontzertu bat, kamioi baten gainean, epaitegian aurrian. Eta jende guztia juntan, porque jarri genuen egunkarian... Anestezia eta geratu zian, nango, no? Hori negurriak ekin izan. Bale, negurriak ekin, bale. Bai, anestezia eta geratu zian. Xe, bona. Eta hori bai izan tala berezia. Zene okurritizta egon hori? Hori de Ferminen idea izan. Ferminen idea. Zako, epaiketa dagate, hain du zerbait eta antolatu genuen, kamioi baten gainean jun ginean, generadore batekin, montatu genuen hor ekipotxo bat, eta batean epaitegian aurrian topatu ginean, jarri ginean, moztu genuen errepidea, eta jende guztia antxe San Pelaio eta San Juan ekaina bukaera hortan zan, eta jende asko juntzan hor festetatik gaupazain da, eta kiztona izan zan. Eta, sartu ditzan barruan azkenian, no ez? Hoi dituen lau kantak eta aldein genuen kamioian. Txila, ama. Oitu goi garaiak. Bai, handi gutxira bai etorri zian ere bilatzea. Berriro. Katxila, ama. Bueno, Mikel, ezin hobe, guantxe jarraituko ditu hemen anekdota gehiago entzuten, bitartean ningo deuna da, sopelaino jungo gea, bertan ikusiko zuze gauza goxua prestatu iguen, eta hueltan ningo deuna da, gaztan krema, xerra hauek bete honekin, eta honei ligatu, eta hau ligatu. Guantxe gatoz hueltan. Kaixo Joseba, Oskar naiz, sopelan gaude, eta gaur Meñako jatetxea aurkeztuko dizut. Meñako jatetxea zabaldu genuen 2011an, hemen egiten dugun sukaldaritza, tradizionala da, oinarritzen da bertako produktuetan eta denboraldiko produktuetan. Hemengo berezitasunak, zalantzarik gabe diraz, barrazetan egindako gauzak, haragiak egiten dugu, arren basatiak, olargarroak, jendea gure bezeroak gustora daudez gure proposamenekin, eta bueno, aurrera, joan bargara. Meñako jatetxean dekogu kartak eta menu bereziak aste osoan, eta lan egunetan eguneko menuak. Eta aurkezpenak egin ondoren, bagoaz errezeta gozu bat egitera. Gaur egingo dugun errezeta, izango da txerri saieskia temperatura basuan eginda, etxeko teriyaki saltxarekin. Bueno, errezeta honek bi elaborazio deko,
saieski alde batetik eta beste aldetik egingo dugu teriyaki saltza. Errezeta hasteko, dekogu saieskia gatz pizkatxobekin utxean prestatuta, sartuko dugu uretan, eta ronekin eukiko dugu 75 gradutan 18 orduz gutxi gora bera, eta horrela, temperatura basuan eginda, lortzen duguna da haragia samurra egotea da. Orain dela 3 urte hasi ginen errezeta honekin, eta gure bezeren artean arrakasta handia du. 18 ordu ondoren, hemen deko gure saieskia, aterako dugu hemendik, aterako dugu poltsatik eta bukatuko dugu parrillan. Eta orain prestatuko dugu teriyaki saltza. Lapikontan jarriko dugu azukre beltza, karamelizatzen denean jarriko dugu jengirbe zikatua, gero botako dugu berakatza, jarraian arroz ospina eta sesamo olio pizka bat. Jarrituko dugu soja botatzen eta itxarongo dugu saltza loditu arte. Teriyaki saltza loditzen den bitartean, kontatuko dizuet, nondi datorren saltza hau. Dakizuen bezala, Japoniatik dator, saltza hau gazi gozoa da, eta normalean erabiltzen da haragiak eta arrainak marinatzeko. Hau prest dago, eta aterako dugu plateratzeko. Hau izan da gure gaurko proposamena, eta hemen gaude Minako jatetxean, nahi duzunean hemen egongo gara, zuen zain, eta agur, ikusi arte. Ai, ama, Oskar, txerri kostila horrek itxura, Jo, hoi da, saltxa goxua indezuena. Bueno, pasatu berko bertatik bai daztatzea, eta bezarka da hondi lagunak, gu gurian jarraituko du. Hemen txebetun deuna da, perritxuko hauek hemen atea, pixka doztutzeko, guain behar deulako xerrak hemen maiganen jarri, katzare pixka botako jau gehiago, eta ingo deuna da, geho, osagaia barruan da joana, beste xerra, irina, arrautza ogixetua, eta prejitu. Eta bestaldin bihar deuna, behitu hau ze fundamentua idan hartzen, Hemen gauza bat gertatzea, noiz benka, Miguel. Noiz benka ez, normalian. Botatzen dezu ura, horrena eta latan etortzean zukua, eta momentu bat edoten da, bikain ligatzeala. Zergatikan, portzentaia, urana, likiduna, gelatinana eta olioana egokia dalako. Baina hemen guen, ikustezu pixkat kostaite zaiola, koipia pixkat soberan gelditzeala, ez da? Orduan, zeiten dio horrei, urtanto botatze jau, eta lortzen deu, portzentajia, urana eta koipiana antzeko izatia. Orduan, hobeto ligatzea. Hobeto ligatzea, hori maionesa batiteko garaian bezala. Zegatik mostea, baskutan arrautz gehiagi hartze unia mostuitea, baina hemen, ikustezu, guain, portzentajia, ura, eta olioana ia berdina da, eta ia dana ligatzen. Baina utziko du hemen murristen, goxo gero bero duteko, eta guain ningo diuna da, pixkat goxatu, bai, azukre tanto batekin, pixkat asidez hori kentzeko, gehiagi gabe, izateak gatzan aina botatze ziondik. Jendia botatze zio azukre mordoat, hori ez, gozua, nahi badu mermelada batin pikiluana, orduan bai bota, baina bestela, pixkatekin nahikoa. Pixkat azukria, pixka gatza, eta hemen zu bajuan utziko dugu goxatzen. Inbiar deuna da, saltxa gaztana. Orduan, hoiteko, ingo deuna da. Beitu, igual, lapiko juntan bertan. Eta zu kudeatuko dezuo, bale, Miguel? Hemen ingo zuna da. Bota, esnegaina eta gazta urdina. Dana. Bai, dana. Goiarakin lasai ibili. Ikusten badegu, pixka grumito gelditzen diala, hemen ez, hemen dakat. Emango jo honekin bai, ez da igual biharrezko izango, Eta hemen ja grumito dana jute zaizkizunean, orduan botako zu. Ardo zuia honen erdila eta gero salda erdilare bai, bale? Eta murrizten utziko dugu. Eta ni bitarten katxopok iten jugonez. Katxopok o eskalopin hauek. Barkatu, hau osoik botako eto? Bai, hoi osoik, bai, nik uste hemen zanpatzen juten mazen mingainakin, jungo zela goxatzen, bai. Hemen ibiligea bai negu gorriak anestesia, baina, talde askoz gehiotan ibilizea, bai, beste 2, 3, 4 zenbat taldetan ibilizea. Bai, guztira dozen erdi bat. Dozen erdi bat. Zein izan dia, beste taldeak eta nola izan dia ibilbide horiek? Negutak egon nintzen inun bikate proiektua, zala pixkate nastuz, roka eta musika elektronikoa edo, pixkate esperimento bat. Nundarrak zinaten bikateko kidiak? Ni eta Izaskun Andoindarra.
ginen. Eta, bueno... Zenbat urte bili zinaten hor? Bueno, Elkarrekin. hori gutxi izan zen, hori disko pare bat, eta ez dakit, 3-4 urte izango ziren, ez dakit, olako zerbait. Eta gero handik pixkatea, atea zitzaidan ere aukera Kuraian jotzeko. Kuraia ere nahiko, bueno, gauza potentia izan zen, hor, Joseba eta Galder taldekoak, eta Fernando Corazón del Sapo taldekoa. Gurekin ibili izan hemen, Galder, gurekin egon zan. Bale, bai. Zu galdatzen, bai. Bueno, hori ere kristona izan zen, bueno, oso rock esan dezagun, bueno, simplea, baina zuzena eta oso potentia egiten genuen, eta gila da, bueno, nahiko arrakasta izan zula proiektua. Eta identifikatua sentitzen zinen hor. Ia egontzean talde guztietan identifikatua sentitu zeare, bai, ez da? Bai, beti berri izan dut zerbait sartu alizateko, behintzat, bueno, bai pertsona mailan konplizidade minimo bat, eta gero musika mailan ere, bueno, pixkat komodo sentitzea edo, ez? Eta Kuraia izan zen opari bat, bueno, aspaldi gainean egon bajua jo gabe, garai hortan, bueno, bajua jotzen ibili naiz batzutan eta beste batzutan gitarra. Anestesiakin gitarra, estigean bajua, gero anestesiakin gitarra, gero bikaten gitarra, baina gero neugorriaken bajua, Kuraian bajua ere bai, eta, bueno, orduan kombinatzen ibili naiz, eta Kuraia hartu genuen bajua jotzen, opari bat bezala egia da. Osea, da oso... Errexea, kriston temazuak, eta, bueno, la hostia izan zen. Eta horra adibidez pixkat... Bota bizio, ja, abek. Bai, bota, ja, ikusi, bai, juntza izikela jak rumituak, ja, bikaindakak, hoi jarri, eta gainontzeko zagaia botatzen juteko. Bai, gio esatean, no, igual, zaudenian talde baten, eta zuk sama guztia eraman behar desunean, ba, askotan, ba, igual, zailaguak, ez da? Bueno, zailagu, presio gehiago da kasu, eta igual, lola, zu jun, zure baxua jo, a ber, zure dala, bere sama daka, baina igual ez da inbeste sama izanien igual lehenengo protagonista, ez da? Nik bi formulak erabili ditut, osea, ezagutu ditut. Bai, nik eramatia proiektu aurrea eta arduratzia guztia zila, anestesian bezala, bai kantuak egiteaz, gaur egun grabatziaz, inkluso managerran izan naiz beti, bueno, eta beti da ardura gehiago, baina daka, bueno, sari bat daka horrek iten dituzula gauza guztiz zure neurrira, zure gustora, zure nahi dituzun bezala. Eta bestia da, bazuk esate dezun bezala ere, kriston gozadaz, emate izute, illa da nahi da, akarrik jarri berdezu zure... Bai, maskauta esatean, ez da? Hori da, zure partia dala. Zure doaia jarri, eta... Hori da, zure tema horiek ondo interpretatu eta bar. Eta batez ere, baldin bakazu konfiantza bat, edo, bueno, sinisten badezu, emate izuten hori, bueno, kalidade badakala, edo, bueno, talento dun jendiakin zaudela lanian, alegia, aldezula konfiatu behaiek emandako materialaz, eta, bueno, hori gozada bada, ere bai. Bai, hoi lasaitasuna zeo, Mateo, hoi jendea, hemen gertatzen zait hori, Mikel. Jendea, telebista hoidek estresa, hoidek gauza mordu itera. Baina ni nator obradoretikan, dana nikin behar nula, obradorian. Bai pedidua, bai klientia, bai gauza, bai gaiza. Eta ni honea etortzen naiz, eta nire artia ikusten, nire gauzakin. Eta gero hemen hainbeste jende da olanian, ni baino gorago, esan dako egin, da aurrea, eta azkenian, lasaio bizina, okezurra ematen baino lasaio bizina. Baita ere juten eiz obradorea, beste nivel batian, porque leku guztitan ezin da mantala jarri eta ibili, bestela gehotan erdizka egitea, epa, tostatu zaigu hau, Kris, hola ze jota ezaite. Hori amonak beti izatet, hori amonak egitezuna, bera jarri eta listo, ez da? Danak aurrea. Bueno, bagoaz bestian bila. Hor, botalde oso osagai guztiek. Bai, dana urtuta dago. Vale. Venga, ingo jasuna da lagundu perexil pixka pikatzen, vale? Vale. Hemendik hartu osto batzuk. Ingo duna da pixka pikatu eta hola, gero gaztai barrua, botako jau pixka barrua. Vale. Bueno, eta sukaldean ikustea eskua bakakela ibiltzea, izeleno esan dek eta ikustea bakikela zerbait ibiltzen, Bueno, sukaldean pixkat alperra nau, baino bestalde sortzaileare banau. Bai, Osea, askotan iteia, existiten ez dian platerak edo nik asmatu edo frigorifikon dazkaten osagai batzukin sobrakin eta bar naztu eta nik sortu. Gaur bertan adibidez indet, nekan holki pixkat arrozana eta uraiazpiko pixkat, eta gero nekan pasta bat ola arrozan pasta lenguan erosin una berar dendan, eta
Bain dut, sartaian jarri hor eskuak izetu eta holkila, eta urdaiazpikoa buelta batzuk eman, pasta egin arrozana, nahaztu eta kriston platera gatu zete. Baseki etor Ferran Adriane kopiatu, ikela hiri plateroak, ez da? Esan legala, txoi txiki batek esan ziak, Bai, hori anekdota graziosua izan zen. Ni parrandatik bueltan askotan gozetuta joten ditan etxea, eta azken tabernan hartzen nun patata pakete bat, patata zorro bat horietakoa, eta etxean jan, eta behin okurritu zitzaiten, gozetuta neola tortilla bat egitea, olako patata horiekin, eta arrautza nahaztu horrekin, da azkenean, zanun, patata da, tortilla, osea, arrautza da, patata tortilla? Patata tortilla, nahiz da ez izan betiko formula horrekin, baina txarra ezin du, eta egia dan goxua zehola. Eta lagune izaten nien, eta flipauta, nola inoek tortilla, patata, hola, goxua zitxon da. Baizea, nola, izango dek mierda bat, olako patatakin da, no? Eta handik denbora batea, behin telebista ikusten Ferrariari entzunien, beak sortutako plateretako bat zala zorroko patatan tortilla. Eta zan, hila, ostia, nik urte batzun lehen nik asmatu inun. Hori, gu hemen, sauz kondartan da egiten zean, egite guan hori, Ferran? Munduko zukaldari famatuetanetako horrek iten duna, nik inun lehen Ona. Ibeiza, truko bat emango ja pelsia, aplikatzeko, bizeko, ik ondo indek, baina bintzak bola, eta aurrengo trukoek, aurrengo danak ailekin fininakin. Eta orduan jak gio errexiago ingo ez. Zatikan jak marra fin jak. Bestela, osto potolok gehatzituk eta bilan nahiz kudeatzeko. Eta horrek egiteko egiten hobeto, Mikel. Bale. Bai. Eta intzak... Hande o no hande, ez? Kabailo grande, hola xe. Oie, eta intzak finak. Bihatzak ez moztu gitarra gorrek eta, Bat moztu eta, bai, ez diat beste bat moztuko ez bestik eta moztu. Vale, hau listo. Hoi listo. Eta bagoaz plateraratzea. Xerra honi vuelta emango jo, gero ingo ditugu beste xerrak. Hemen jendia goziak ez eta gelditzen inoiz. Sei txura dakaen. Eskalo pinauek, Bueno, eta hemen itzein, Mikel, eta bukatu iskiulanak, Bai. Taki, tuta talden bat txintxilik agatu altzaigu. Bueno, gehienak esan ditugu, faltako litzake igual matxura izan zala ere, bueno, Fernando Kuraiako abeslari behakin, eta gero zehon ere Aitor Abio PLT taldekua, eta Charlie anestesian ibilitakoa, eta hori ingenun bigarren zaiakera elektronika eta roka nazten, bikate izan zan lehenengoa, eta hau izan zan bigarrengoa ja landuagoa, eta, bueno, gauza potentia izan zan ere, bai. Bueno, azkenian, esaten baiat batekin gelditzeko zenekin gelditukan oso zaila, gau ize irezemiak zeimaenteken gehiago zatia bezala ezta? Azkenian, danak izan degire ibilbidean... Bai, ibilbide luzena bai egia da anestesiakin indetela, eta jende askok Mikel anestesia bezala ezautzen hau, eta, bueno, proiekturik pertsonalena guztien artean igual hori izango litzake. Baina, bueno, danak izan dira, gizton... Dana balekuak eta berazgarriak zuentzako. Eta beste bat sortzen nahi naizena. Benetan? Bai. Anoizko utziko dugu hori? Hori, ez dakit, aspalditik nabil... Esklusiban esan dezu hemen, esklusiban gaude? Bai, esklusiba totala, porque guandik, bueno, oso... Esta ere, bueno, ez dakit nola esan, zigoto bat, nik da bozeto batzuk ditudanak horretxian, eta baina batean nahiko nituzkena kaleratu, bai. Bueno, guaingoz esango deuna da, badatorrela anestesian bira, eta lehen esan deken bezala, apirilak 6an hasten da, ezta? Bai, atabalen biarritzen, eta gero ibiliko gea, apirila maiatza eta ekaina bitartian, nahi badezue gure Facebook edo Instagramen olakotan hor ditugu data jarrita. Anestesia jarri, anestesia taldea, ose garri bera? Bai, anestesia taldea, edo bai. Edo nerian personalean Mikel Kazalizen ere topatuko dugu. Bueno, hemen txegau, ebituze gaztak krema indeun, zer nolako piperrak, eta eundoko eskalopina perratxikuz beteta. Bueno, launak, hemen txela zuet platera, eta Mikel, mila eskerretortzeatik, eta jarraitu goxatzen, da guda noi goxatu arazten. Eskerrik asko. Agur, launak.